Lehendakari, Europako batzordeko kideak, munduko hainbat tokietatik etorritako lanbide heziketako adituak, Euskadiko ikastetxeetako kideak, jaun andreok, egunon. Benetan poztekoa da, gaur elkarrekin hemen biltzea. Eskerrik asko, benetan Euskadira hurbildu eta topaketa honetan parte hartzeko egin dezuen aleginagatik. I would like to thank all experts that have arrived to Euskadi Basque Country from all over the world. On behalf of the Basque government, I wish you all a fruitful stay with us. Please enjoy your visit to Donostia San Sebastián and the Congress. Espero dugu asko disfrutatzea Donostin eta kongresu honetaz. Gaur eta bihar artean, ia 400 pertsonek parte hartuko dute hemen, lanbide heziketan adituak guztiak. 23 herrialdetik datoz. Eta helburua argia da. Hausnarketa bat egitea, zein izan behar da gizakiaren garapena, inoiz ez den aldaketa honi aurre egiteko. Mundu digitalizatu batean. Nire aldetik itxartze txiki bat baino ez. Batu dugu topaketa hau eta bertan parte hartuko duzuen pertsona guztiak ikasteko, partekatzeko eta zuen ekarpenak egiteko aukera izango duzuen itxaropen osoarekin. Gizartea abiadura bizian ari da aurrera egiten eta beharrezkoa da noizean behin tarte bat hartu eta aukeratutako norabidea zuzena ote den egiaztatzeko geldialdia egitea. Norabide honean eta otegoa zen eta baietz uste dunik edo aldaketa batzuk egitea komeni ote den. Horretarako egin duzuegu deia, hausnarketa partekatua proposatu dugu hainbat ikuspuntuetatik, esperientzia propioekin eta ideia berritzaileekin. Estoy seguro de que la suma de... Ziur nago pentsaera ezberdin askok aberastu egingo gaituztela. Eusko Jaurlaritzak antolatutako azken kongresuek laugarren industria iraultza edo teknologiaren aurrerapena eta inteligentzia artifiziala bezalako gaiak izan ditu gai nagusitzat. Izan ere, etorkizunean lanbide berriak sortuko dira. Aurten, nazioarteko topaketak beste pauso bat emandu aurrera, eta hausnarketa berriak egin dira. Zera izan da hausnarketa, nola izan beharko da gizakia laugarren industria iraultzako testuinguru horretan, hau da, zer revoluzio izan beharko du gizakiak etorriko diren aldaketa. Teknologia aurrera doa, baina beharrezkoa zaigu teknologia hori ondo erabiltzea. Etekinik handiena atera dizaigun pertsonak aintzat hartuta. Aurrerapenak herritarren zerbitzura egon behar du, pertsonak zaindu behar ditu. Garrantzi eta gaurkotasun handiko gaia da topaketa honetan jorratuko deguna. Denontzat, onuragarria izango delakoan nago, animo eta lanera. Eskerrik asko.